Bigarren atala. Bat. Gizaki orori dagozkio aldarrikapen honetan adierazitako eskubide eta askatasunak, eta ez da inor bereziko arraza, larruazal kolorea, sexua, hizkuntza, erlijioa, politikako edo bestelako iritzia, sorterria edo gizarteko jatorria, ekonomia maila, jaiotza, edo beste inolako gora beheragatik. Bi, etzaio begiratuko gainera, pertsona zein herrialde edo lurraldetakoa den, ez da hango politikari, legei edo nazioarteko egoerari ere, naiz eta herri hori burujabea izan, besteren zainpeko lurraldea, autonomiarik gabea, edo nola halako burujabetasun mugak dituena. Pertsonak hainbat lurraldetatik etortzen ohi gara, eta oso gara ezberdinak batzuk eta besteak. Horrek ez du esan nahi, pertsona guztiek ez dauzkagunik eskubide berdinak, ez. Izan ere, guztiok dauzkagu eskubide berberak. Manuel Mora Valverde, 1909an jaio eta 1984an hil zen Kostarrikako humanistak, honako hau esan zuen. Ontasuna, ohorea eta justizia, arrakastaren, boterearen eta aberastasunaren gainetik jarri zituztenak ditut gogoko. Diskriminazioa zer den? Politikan, ekonomian, kulturan, edo bizitza publikoan norbait bereizteko, baztertzeko, edo gutxiesteko, arraza, sexu, hizkuntza, erlijio, iritzi, jatorri, edo horrelako beste arrazoiak aldarrikatuz, giza eskubideak edota askatasunak murriztea, edo haien ezagupidea galaraztea, helburu duen jarrerari deitzen zaio diskriminazioa. Ene ustez, arrazakeria eta arraza diskriminazioa astakeria handi batean oinarritzen dira. Nor bere burua, besteena baino jakintxuagotzat eta hobetzat edukitzean. Beste toki batean jaio izanagatik edo beste kolore bateko larrua izala izateagatik.